Ongi etorri Mondragon Unibertsitateko Diseinu Berrikuntza Zentrora. Nagore Lauro bada nire izena eta industri diseinuko eta produktu garapeneko ingenieritza graduko koordinatzailea naiz. Gure instalakuntzak ezagutu nahi dituzu? Bideo honetan Diseinu Berrikuntza Zentroan ditugun baliabideak erakutsiko dizkizuegu. Gure hezkuntza eredu praktikoari esker, ikasgelan landutakoa praktikara eraman ahal izango duzu gure prototipatze tailerrean. Bertan, hainbat prototipo eta maketak gauzatu ahal izango dituzu. Tailerra, hainbat gunetan banatuta dago. Lanerako gune garbia, nork bere lanak garatu ahal izateko esparrua banaka zein taldeka. Tornuen eta zerrengela, material ezberdinen lanketarako. 3D inprimailuen gela, non 3Dko piezak inprimatu ahal izango dituzuen material ezberdinetan. Azkenik, pintura gela, maketen akaberak landu ahal izateko. Industri diseinatzaile baten egunerokoan, 3D marrazketa teknikoko programak, maketazio zein diseinu grafikokoak oso garrantzitsuak dira, eta hauetako hainbat erabili ahal izateko beharrezko ekipo informatikoak. Bertan, NX, Rhino 0, SolidWorks, Adobe Illustrator, Photoshop eta antzeko programak erabili ahal izango dituzu. Irudi laborategia ikusentzunezko hainbat materialez hornitutako laborategi bat da. Zuen lan eta proiektuetan egin behar dituzuen komunikazio euskarriei bideratua. Laborategiak inpresio handietarako ploterra dauka, baita grabazio ezberdinetarako kromak, kamerak, fokoak eta bertan marrazketarako tableta grafikoak ere izango dituzu eskuragarri. Aurreko esparruez gain, kokreazio gela ere badago. Erabilera anizkoitzeko gela bada, mahai eta aulkiak nahi den moduan jartzeko eta egoeraren arabera antolatzen uzten duena. Gune hori hainbat unetan erabili ahal izango duzue gradua egiten ari zaretela. Esaterako, ekintza berezietarako, lanen aurkezpenetarako, proiektuak egiteko, eta aldean aritzeko, unibertsitate barruko zein kanpoko pertsonekin egin daitezkeen kokreazio saio edo dinamiketan parte hartzeko besteak beste. Erabiltzaile laborategiak berariazko baliabide batzuk eta gesell kamera sistema bat dauzka. Horri esker, ahalik eta etekin handiena aterako diezue erabiltzaile individual eta taldeekin egindako testatze lanak. Laborategia 2 gune berezitan banatua dago, testatze lanak egiteko gela eta behaketa gela. Erabiltzaileen portaera eta haien pertzepzioa eta esperientzia monitorizatzeko erabiltzen diren gailu batzuk nabarmenduko ditut. Batetik, eye tracking betaurrekoak, erabiltzaileak une bakoitzean non begiratu behar den jakiteko, eta bestetik, egoera emozional eta kognitiboak identifikatzeko sentsoreak dituen diadema. Instalazio hauei esker, gizarteak egun eta etorkizunean izango dituen erronkak diseinuaren ikuspegitik ebazteko gai izango diren ingenieriak trebatzen ditugu Mondragon Unibertsitatean. Errealitatean eta errealitatetik ikasiko baituzu.